Hemen elkartu gara, Bilduk osatu nahi duen garapen agentziaren aurkako argudioak argitzeko. Gaiak duen garrantzia eta EAJ alderdiak guztien adostasuna lortzen saiatu da. Negoziaketa batean ginen Bildurekin eta gure harridurarako Bilduk 3 herrietan duen gehiengoaz baliatuz udalbatzara eraman du gaia. Adostasunik lortu gabe. Berriro diot, udalbatzetara eraman du gaia adostasunik lortu gabe. Asteartean, Usurbilen eta Hernanin onartua izan zen gaia. Gaur arratsaldean, Astigarragan onartua izango da. Beste 3 beterri osatzen duten beste 3 herriek, Urnieta, Lasarte eta Andoain, kanpoan geratzen dira. Andoain, gainera, egoera berezi bat duen defizit ekonomikoa dela eta ezin du inolako elkarte edo erakundeetan parte hartu. Hau jakinda, Bilduk aurrera jarraitu du. EAJari asko arduratzen dio Bilduren jarrera. Oposizioaren iritzia kontutan izan gabe, aurrera doa bere proposamen partidistarekin. Naiz eta adostasunik lortu ez. Gure aurkako jarrera arrazoiak hauexe dira. Bat, Bilduk ente pribatu bat sortu nahi du. Udalaren eskumenak kudeatzeko ente pribatua osatu nahi du. EAJak berriz, mankomunitatea edo batzorroa proposatzen ditu. Beti ente publiko bat. 2. Arlo juridikoa. Giza eta material baliabideak kudeatzeko bermea ematen duen egitura juridikoa diseinatu behar da. Bilduk elkartearen kontrola saihestu nahi du bere proposamenarekin. 3. Langileak. Bilduk gerente bat eta beste hainbat langileen kontratazioa aurreikusten du. EAJak berriz, udaletxetan ditugun langileekin osatu nahi du ente publikoa. Hauen esperientzia berme bat da eta gastuak merketzea ahalbidetuko du. 4. Memoria. Ez da inolaz ere proiektuaren detailerik jasotzen memorian. Ez dute aurrez azterketa sakon bat egin nahi. Osaketaren ondoreneako utzi nahi dute. 5. Izendapenak. Ezker Abertzaleak gehiengoa bermatzen dien formula ezarri nahi du. Beste alderdien gainetik pasatuz. EAJak berriz, udalbatzan demokratikoki aukeratutako ordezkariak proposatzen ditu. 6. Kontrako txostenak. Gaur egun, Bilduk proposatzen duen agentziak ez du udaletxetako idazkari eta interventoren aldeko txostenekin kontatzen. Proiektuak ez duela nahiko berme juridikoa diote. EAJak hauek aldekoa izatea eskatzen du. 7. Eta azkena. Erakundeen aurkako iritzia. Zenbait eragile ekonomiko zalantzan jartzen dute Ezker Abertzalearen proposamena. Bilduk hauek ez ditu kontuan izan. Aurrera jarraitu du. EAJak zalantzan jartzen dituen puntu hauek lantzeko konpromezua hartzen du. Proposamen zabala, parte hartzailea eta bailara ikuspegitik landutako proposamena egin nahi du. Konsensua bilatzen jarraituko du eta kontutan izango du Andoaingo egoera. Parte hartu dezan, modua bilatuko du. Aurreratu nahi dizuegu, kanpoan geratzen diren 3 herrien artean proposamen hau landua izango dela. Gure herriek kaltetuak gertatu izan ez daitezen. Bilduk, berriro ere diot,
ez du oposizioaren iritzia kontutan izan, ez da kanpoan geratzen diren hiru herriek jasango duten egoera. Bilduk bere proposamen partidistarekin aurrera jarraitzen du.